aldatzen du, netzako ere oso gorra dela, nora hor bizirauteko modua izan zen animali bat bilakatzea, ez? Eta gizatasunari nola baituko egitea, aldi berean esaten du ez mantenduta oinarrizko minimo, balore minimo batzuk tal, eta hori dela borroka, ez? Ez bihurtzea zentzu horretan espetxaren produktu bat. Jende mota bati, garai mota batean, estatuak erabaki zuen egitea. Hori ez da, ez, como gertaera isolatu bat, ez da, jo que se, presondegi bateko zuzendaritza baten gehiegikeria, hori pentsatutako estrategia bat izan zen.